dinan sartu nintzen egun hortan. Beti bezala, jendez gainezka, zegoen txupito banarekin batera guztiok mozkortu ginen. Kantinetik atera nintzen egun hortan. Beti bezala, jendez gainezka, zegoen txupito gehiagi kein batera guztiok mozkortu ginen. Eta orduan zein da lehenengo sintoma. Lehenengo sintoma, miña. Da bigarren sintoma, miña. Miña. Sartu ginen egun hortan. Beti bezala, jendez gainezka zegoen. Txupito, txupito berekin batera guztiok mozkortu ginen. Eta kantinetik atera nintzen egun hortan. Beti bezala, neska gaztez josita zegoen. Bueno, kaso hortan ez. Guztiok mozkortu ginen. Eta zein da lehenengo sintoma? Mina. Da lehenengo sintoma. Mina. Da bigarren sintoma. Da betiko sintoma, mina. Da azkeniko sintoma, mina. Da azkeniko sintoma, mina.